bi aukeratuko ditut, Novalis, talde aleman bat, 70 hamarkadako progresiboak, gitarra eta teklaua gustartzen oso onak, eta produzio oso finekoak, etxe bat bigarren da hirugarren diskuak. Eta italiano batzuk, fiskalen hautsokuak, Premiata, Forneria, Marconi. Progresibo bai, baina toke psikodeliko eta esperimentalauakin, eta oso ona bai. Asko izan aldie, Pizoliden Medel, asko izan aldie, Pilitoizen alkohole adibidez, baina aukeratzekotan, nik inkonan aukeratu Beatlesen bi, eta tartian Beach Boysen sartuta, Beach Boysena bat. Izan zen, 70 hamarkadako pop psikodelikoan sofistikazio punta-puntakuak hiru tonto. Revolver Beatlesenak, 76koa, gero Beach Boysek entu zebenian, Revolver, esan zeben, guk hobetu enbio. Eta zeben, Petzal, 76an bai, hemen dago. Eta Beatlesak zeben, bueno, guk hau hobetu enbio. Eta zeben, Sgt. Peppers, 77ko ekainan. Eta gero, zaretu zinean Beach Boys, hobetzen, petau intzeben. Gizon depresinuak Brian Wilsonek ezakize, eta ez izatzen lortu hobetzia. Eta pizkatzen zen eren arteko piketxo bat, eta irudiozko horrek nire musika ulertzeko moduan importantzia handia. Eta musika elektronika barruan, pila bat azinezela entzuten ultimamente, baina klasikoa, Jean-Michel Jarren Oxygen. 76koa, kompositore frantses bat, dana instrumentala da, baina entzun nenean, esakunturatzen instrumentala da, bokala da, no ez da. Eta pasada da, Oxygen. Askon artean hori izan berrek ez dago, baina Lynyrd Skynyrdren Working for MCA ultimamente asko entzuten dago, eta oso politxa gitarrak eta bateriak enen artean itzen den jokua. Ritmo alkarri segitzen dabe, gero pakoitzen bai alditu dira, berriro juntatzen die, eta asko gustatzen abesti bada, Working for MCA. Letra abesti osuan asko gustatzegat Zeru Giranen Canción de Alicia en el País, eta bertako esaldi bat, badao, un río de cabezas aplastadas por el mismo pie, juegan cricket bajo la luna. Letra osu abestixena da, orduan bidelako zen, regimenian, eta regimenian kontrako abesti bada, eta enbiar zitsuan beriguto pila bat, zensurak eta ez mosteko. Río de cabezas bajo el mismo pie, argi horzetan emaia gero, sartu zabenean, juegan cricket bajo la luna, ostras, ez surrealista moduan, eta kola bizara. Bi esango. Nina Simone, erregina bat. Joten ikusten da, presentzia hori eta pasaba da. Eta Charly García, Argentinua hori Zeru Ginean egon esan duten beste talde hortan. Eta nik entzuten duten beran gauza dana gustatzen dut. Nik danetik entzuten dut. Nik erabiltzen dut streamingen, kasetian, CD-an, viniluan eta MP3-en danetik entzuten dut. Ez daukat hor barrerak eta zorionez dana entzutako egitea daukat eta danetik entzuten dut. Lehen viniluak pisatzen da, orain ja ez, porque azkena maltratua da viniluak eta platu gabe aldetik besteak karriatzen da, eta ditzen dut orain streamingetik. Danok ezotzen duen plataforma hori ez, porque soinu txarra dauka, beste batekin ibiltzen naiz. Eta gero kasetian pintxauta daukat, eta MP3 eta CD-an. Zoleuzeko gaztetxia. Unitzanean gizon feedback hona eukina, lau mozaldez nago naiz. Eta ez nahan, espero, ez nabalako espero, zehoz etxarra pentsatzen nabalako, sino espero ez naban relosino bat jaso naban, reazinua jendean eta oso ondo. Egon nahi zenentan horre gabe osua goizaldera arte, eta oso ondo, izan da. Pintxatzeko moduan, leku intimoak ero asko jota adibide moduan Bilboko antzokiko tamainoko bat. Horti aurrera ja antinatura pentsatzen, eta ez nezain guztu eragoten. Polideportiboak eta hola, bai baina ez, galdu itxen, ni galdu itxen. Baina holako leku ertain txikitan nik uste hori egokixanak horre die. Soinua behor, onduen hor kontrola balda, da nik uste pinena horretatzen dela soinua. Esan aldot The Soundtrack of Our Lives, esan aldot Zen Guerrilla, esan aldot mila euskal buruan, hain bat egau ez dirtetzen tubotik, baina bat esango John Spencer Bus Explosion, 85an kafe antzokixan Bilbon. Izan la releche, dardara batien kontzertutik. Hau izan zen, The Velvet Undergrounden Loaded.
hemen dago Sweet Jane, hain ezaguna dan abestixa, hau diskopeira eskatu naban, 80ko udazkenian. Mediroak ipauta, eta ekipoakin batera, estenetxoan ekipua, eta vinilo hau. Ba, eros dituten azkaino gobixak esan die, Niña Coyote eta Chico Tornado, atzo bertan erosi naban, Krimen eta Stevie Wonderren bersinuak, eta errenazimenduko musikan grabazio bat, Gasteizko kontratenore bat, Carlos Mena eta Villuela, hemen gitarra txiki moduko joten daben Manuel Minguillon Madrildarana. Ederra benetan. Bisak ederrak.